Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, hain handita eder zaitugulako, gorazu, bereinkatuazu, gorespen zuri, auspez agur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, bizitzako bide desberdinetan barna, eraman zenuen zuk Santa Brigida, eta zure semearen ekaldia gogoan erabiliz, gurutzearen jakinduria irakatsi zenion, era harrigarrian. Egizu zure deiari leialki jarraituz, bila zaitzagula zu gauza guztietan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Sofonias profetaren liburutik. Bila ezazue jauna, zue kapalok, haren aginduak betetzen dituzuenok. Bila ezazue zuzentasuna, bila apaltasuna. Behar bada arkituko duzue babesa jaunaren aserre egunean. Herri apal eta behartsu bat utziko dut nik zure erdian. Jaunaren izena izango du bere babes. Israelgo ondarek ez dute txarkeriarik egingo, ez gezurrik esango. Haien ahotan ez da mingain maltzurrik arkituko. Inor izutu gabe larratuko dira eta etzango. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren nahian, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kantan. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren nahian. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, ez izan beldurrik, aldartalde txiki horrek, zuen aitaren gogoa baita, erreinua zuei ematea. Salitzazue dituzuen ondasunak eta eman limosna. Egin itzazue zahartzen ez diren sakelak eta haitzen ez den gordailua zeruetan. Han ez baitezake, ez lapurre gostu, ez sitxek jan. Izan ere, ondasunak dituzuen lekuan, handuzue bihotza. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak Santa Brigida, ospatzen du Suediako Santa Brigida, eta hain zuzen ere, besteak beste, hau dugu, Europako zaindarietako bat. Nahi izan zuen, batez ere Juan Pablo Bigarren aita santuak, Europako zenbait zaindari izendatu. Europako zonalde ezberdinetakoak. Esate baterako ekialdeko zaindariak San Zirilo eta San Metodio senideak ditugu. Hain zuzen ere, alfabeto zirilikoa, herrialde eslaboak eta izugarrizko lanak egin zituztenak mundu horretan.
bai kulturalki eta bai erlijiosoki ere. Bestetik, baita ere Santa Katalina Sienakoa, izugarrizko eragina izan zuelako Elizarengan. Bestetik, baita ere San Benito, abatea, berak, baita ere bai kulturalki eta erlijiosoki eta Europaren sorreran eta gaur egun ezagutatzen dugun Europan eragin handia izan zuelako. Bestetik, nazien garaiko martiri bat, Edith Stein, Santa Teresa Benedikta gurutzearena, judutar bat, filosofa, gero konbertitu zena eta katoliko bihurtu, moja izan, eta naziek judutarra zelako eaman zuen konzentrazio kanpo batera eta bertan martiri hil zen. Horregatik, gero aita santuk baita ere Europako zaindari bezala izendatu nahi izan zuen. Eta azkenik, gaurkoa, Suediako Santa Brigida, 14. mendeko emakume bat, eta pentsatu behar dugu gaur egun Suedian eta Norvegian eta Finlandian eta gehiengoa, Europa iparreko hiru nazioetan gehiengo absolutua, oso gehiengo handia protestantea da. Katolikoak minoria txiki bat besterik ez dira, eta askotan dira beste lekuetatik area joan direlako. Lan bila, oso toki aberatsak eta oso fuarteak direlako, eta kaso Poloniatik edo beste tokitatik joan die, eta hoik izaten dira herri hoitan egoten diren katoliko gehienak. Kaso gutxi batzuk bertakoak, baina gaur egun bertako jendea batez ere, edo ez deustan ez du esenisten, edo gainekoan protestanteak izaten dira. Baina 14. mendean, Santa Brigidaren mendean, oraindikan protestanteen banaketa hori gertatu gabe zegoen, eta horregatik eliz bakarrean, eta bera, kristau katolikoa izan duzen Brigida santua. Bere ezaugarri batzukola, nik aipatuko nituzke, eta batetik bi bokazio bezala edo bi garai bezala eduki izan zituen. Lehenengoa, emakume ezkondua, familia handi bat osatu zuen. 8 seme alaba eduki zituen, baino nahiko gazterik alargundu. Alargun gelditu zen, bere senarra gizon aberats importante bat zen, eta bik izugarrizko obra onak egin izan zituzten. Bik ziren frantziskotar terziarioak. Hau da, San Frantziskok laikoentzako sortu zuen 3. moduko orden hortako partaideak. Eta aberatsak ziren, dirudunak ziren, baino bere diru hortan batez ere, o diru horri batez ere halako funtzio sozial bat eman nahi izaten zioten. Esate baterako ospital bat sortu zuten batez ere jende pobrearentzat garai hartan, ez zegoen seguridade sozialik eta aberatsek bakarra eduki zezaketen halako sanidadea edo ospitalak, eta haiek halako evangelioak hortara bultzatuta pentsatuz guk nahikoa daukagu eta lagundu behar diegu gutxiago dutenei, eta oso bereziki ospital baten beharrean dauden pobreai eta holako bat sortu zuten. Gero lehen esan dedan bezala nahiko gazterik alargun gelditu zen, eta gaineko bere bizie guztia dedikatu zuen horretara, batez ere bi gauz egitera. Alde batetik, pobreai, behartsuei laguntzera, eta hor arkitzen dugu Jesusek evangelioan erakutsi digun gauz oso importante bat, eta santu gehienen bizitzan arkitzen duguna, eta santu handi guztien bizitzan arkitzen duguna, eta bestetik ere halako peregrinazioak, halako erromesaldiak egin izan zituen Brigida santak. Bere alaba bat, baita ere kanonizatua dago. Pentsatu behar dugu halako familien lan edarra burutu zuela baita ere Brigidak, baina gero bere bigarren parte hortan, alargun geldituta gero, Erromara joan zen, baina peregrinazio asko egin izan zituen. Batez ere bilatuz toki berezi horiek, igual Jesusen gurutzearen zatitxo bat edo santuario berezi batzuk, eta bere azkeneko erromesaldia, eta oso esanguratsua da, izan duzan Jerusalemera. Guretzako, kristagontzako batez ere, Jesusek bere bizia gu salbatzeko eman zuen tokira. Eta horregatik da haien importantea guretzako, kristau guztiontzako Jerusalem. Eta area egin zuen azkeneko bere erromesaldia. Handik gaixorik itzuli zen,
garai hartan etzan gaur egun bezala, abion bat hartu eta 5 orduz Tel Avivera aiatu, eta gero handik kotxe baten edo autobus baten seitun aiatzen da Jerusalenera, garai hartan Jerusalenera joatea izugarrizko bidaia zen, arrisku handiekin, zailtasun handiekin, inkomodidade handiekin. Pentsatu behar dugu, erromesaldiak egitea garai hartan etzela gaur egun bezala. Kasik gaur egun esan genezake, kasik bidaitxo bat bezala, ongi dago, oso ongi daude, erromesaldiak eta askotan mesede egiten digute, halako toki berezietara joatea, baina gaur egun oso gauza atsegina dela esan genezake. 14. mendean etzen horrela. Nahiko halako esan genezake sakrifizio kutsu handi bat zeukan erromesaldiak egitea. Eta bere azkeneko hortatik gaxorik itzuli zen eta Erroman hil zen Brigida Suediakoa. Eskatzen diogu bada, guri ere eman dezaigula. Alde batetik gure gizarteari mesede egiteko borondatea berak izan duzuen bezala. Bestetik ere elizari, eta hor ez dut esan gauz bat, eta esan nahi nuke baita ere, garai hartan, bera bizitu zen garaian, aita santuak egoten ziren Avignonen, Frantziako ekialdean. Avignonen da han palazio handi badago aita santuena, eta han egoten ziren. Baina berak, batez ere Frantziako erregek eukitzen zuen eragin politikoa zela eta berak inal guztiak egin zituen aita santua konbentzitzeko Erromara itzul zedin, bere tokia, bere egoitza ura baizen, San Pedroren egoitza, San Pedro obispo izan duzen tokie. Eta horregatik ere elizari ere mesede egin zion edo elizaren alde jokatu zuen. Eta bestetik bere lan sozial hori, pobren alde, Jesusek erakutsi zigun evangelioa bizitzen. Eskatzen dugu bada, zaindu dezala, Europa, eman dezaigula guri ere halako ikuspegia, eta Jesusekin bat egiteko borondatea. Hartu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jainko bihotz bera, gizaki zaharra desegin nahi izan duzu Santa Brigidarengan, eta gizaki berria sortu zure irudira. Haren merezimenduei esker, eraberri gaitzazu ura eraberritu zenuen bezala. Atsegin izango zaizun eukaristi oparia eskain dezaizugun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna eta guztiz santu jangoiko guztidun beti ereko horri. Egokida bai zu gorestea, guretzat duzun ardura miragarria agertzen bai duzu. Zeruetako erreinuagatik, beren burua Kristori eskenita bizi izan diren santuengan. Horrela, hasiera hartako santutasunera erakartzen duzu berriro gizadia. Eta aurretik, gozarazten dizkiozu hemen geroko bizi berrian izango dituen ondasunak. Horregatik santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu beti eta beti kantatzen dugula. Santu, santu, santua, diren guzien jainko jauna. Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean dator.
Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturriz. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu. Eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan, era berean, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria, Virginia Doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Et ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen, Jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zuen etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz.
jainko alguztiduna sakramentu honek indar berriturik, egizu guk, zure serbitzariok, zu gauza guztien gainetik bila zaitzagula. Santa Brigida eredutzat hartuz, eta mundu honetan bizi geran bitartean ere, izan gaitezela gizaki berri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialdunak aitak, eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pospozik. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pospozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.